amargarren liburukia, eta hurrengoa amaika. Zenbaki simboliko garrantzitsua euskeraz. Eskara heldu, helduko gara, zeruak eta jainkoa lagun. Pilar García Mutonek goizean aipatu duen esaldia buruan daukat, ezta? El atlas o los atlas nunca envejecen, ezta? Eta egia esan atlas honen edukia orain 40 urtekoa da gitxi gora bera. Da, orain 40 urte zaharrak zirenena. Belaunaldiak igaro dira artean. Baina orduan egin zana ondo egin zen metodologia egokiaz eta da ba, etxe on bat, katedrale bat egiten denean bezala oinarriak sendoak eta ziurrak ipintzen direnean eta gauzak ondo egiten direnean hasieratik zimendu horren gainean eraikitzen den guztia ere ziurra izaten da. Hemengo edukia askotarikoa da. Hau da, ez da semantikoki ba, koherentea. Dira galdetegiaren ba, alako itaunetik alako itaunera datozen erantzunak. Guztiz arbitrarioa nahi baduzue. Osoak du balioa. Sarean eta gero kontsultagarri, inork ez ditugu buruan eukiko bigarren liburukian edo laugarrenean datorren espada osoa izango da ba, ikuspegia eta garrantzitsua hori da. Euskara mintzatuaren memoria historikoa. Mintzatuaren eta aldi batekoaren, ezta? Baina gure interesa da, euskaltzaindiaren interesa ere da, tradizio idatziak, eta hemen jardunaldietan ere aipatu da, bide askotatik, ahozko tradizioko korpusak nola bait urbiltzea, urreratzea eta batez ere elkar osatzea. Euskeraren kasuan, ahozkoa oso importantea da gure ibilbidea ikusita. Danok ditugu gogoan, Resurrección Marea de Azkue eta Jose Miguel de Barandiaran, batak nahi baduzue, iztegi gintzaz, baina Euskal Herriaren jakintza, esan dezagun, herri jakintza mundua eta Barandiaranek dudabarik ba etnografia, herri jakintza horren inguruan, baina biltzaileak izan dira tradizio baten jarraitzaileak Europan eta euskeraren kasuan tradizio horren bultzatzaile nagusiak. Alde horretatik, ba, osagarritasun hau gauza askotan ikusi daiteke, baina adibidez literatura idatzian gutxitan agertuko da bulla, ezta? Baina Gipuzkoan mila bider entzungo duzue bulla egin eta olakoak. Baina ahozkoak jasotzen ditu. Eta bulla izango da erromantzea, baina bada euskera ere. Normaren aldetik, irakaskuntzan ikasiko dugu ba, jolastu. Baina hemen agertzen dan ba, repertorio horretan, sinonimo oso interesgarriak ikusiko dituzue, ba, idazle batentzat edo irakasle batentzat libre behar luketenak izan, irakasteko batez ere bere euskararen hurbileko mikroklima horrietan, ezta? Olgatu dala, jostatu dala, libertitu dala edo txostakatu dala, ezta? Bueno. Tradizio idatzian agertu edo gutxi landu diren eremu semantiko batzuek ere ondo jasotzen dira. Jokoetan bola jokoa, juego de bolos. Da, horren inguruan ba, zelan esaten dan, eta horren inguruan dagoen ba, hainbat hitz eremu espezifiko horri buruz, gure ba, beste literatura idatziak erabili dituen gaietan, ba, bazter gai bat izan dan horri buruz, ba, hemen badaukazue material osagarri bat. Eta azkenengo puntuz aipatuko dut, atlas guztiak, 10 liburukiak danak ez dira elaboratu izan, ba, modu berean, hor ere, ba, hobetzen joan gara, hoberantz joan gara, eta batez ere,
beko leyenda eta jasotzen dan leyenda horretan, ba, testuak ere garrantzia dauka, ez bakarrik hitzak eta hitzen varietateak edo nomenklatura horrek baita ere, horren ba, mamiak, horren gorputzak, eta hizkuntzaren ezurdurari mamia ematen ere, haragia, haragiz osatzen ere lagundu nahi du ba, atlasak. Orain artekoaren ba, azalpena, da nik uste dut zoriontzekoa dela, azkenean lantalde zoragarri bat daukagu atlasean, eta gero bide lagun ezin hobeago bat, ba, nire aldamenean dagoena. Eskerrik asko.